Nolakoa zaitugun bizitza, guztiok ondo naita erditu. Kanti dino moduen bizi zaitez bizi atala deko guen. Opa, barriro be, bagatoz barriro, bizi daitez bizi saio egaz, da aurrekoen esan ginen moduen, bagatoz bapu bat osasunen inguruen berbaiten, baina osasune txorra da barik, ezta? Osasune... Medikuntza atzera dute gelitu da, Hori, hemen gatoz, nire Aimar da hemen Ander. Eta bizo gatoz apur bat, espliketan gaurko bizi daitez bizi saioen. Ondo, aurrekoen zerrezi egara garduen inguruen izan zen, gaurkoen zen izango da. Hori da. Gaur guen, betu, ikusi gu hemen ja hasi dela hotza apurua sartzen, ez da, ja benduen sartute gauz da, ja kalien hotzi itxela egiten dau. Bai, gaur boto zuritute onda. Zuritute onda, bai. Zeus. Da, igondizin asko gero bajatu die, da gero hotzitute du ditxera. Da asko gehu gina bakizu zer, Katarrue. Zeus. Estule, buruko mine mokuek, da apurua desagradable iziten da, Lehen ezta? virus gitxe kalien da, Bai. Baina jentie gehiago, ez da, negu sartute dauela, Katarruek da hotzituek eta lakuek hartzen dauz. Da apurua gatoz horren inguruen berbaiten. Da gatoz Katarrue eta sexuen mundu apurua lotuko doguz. Da azalduko gaurkuen ikerketa batzuk aipatuko doguz. Hori, sexuek eta orgasmuek zelan dizan Katarruen kontrako sendagai. Ez dakiz, iruditzen jatzuen gaizia, apur bat iguel... Ni ez da, medizina merki dela. Bai, ez da, apur bat edosinek erabiliken... Bueno, edosinek, laburu egon artean, bai, bueno. Bai, holanda. Bueno, igual bakarkako epe kontako dau? Kontean dago, bai, segun bakarka gauzi da gozatzi, gero azalduko moduen, gozatu eskero, Katarrueri aurretiko aukeri badau. Hori. Da, bueno, azteko Suitzako Unibertsitateko zientzialarizek ikerketa bat inabe sexuen inguruen. Da, ikerketa hau zer izu da, benetan? Otzan dizien da. Otzan dizien da, bai. Otzan dizien da, da, karo, erremedizu etopetan da biz. Da, enjaben ikerketin arabera, sexue, oiasko sopie, baina hobi hau da, Katarruek entzeko. Da, benetako ikerketi enjabe, Suitzako Unibertsitateko zientzialarizek, ez dakit diru publikoa edo ez, baina ikerketie egin jabe. Eta hori asko sopi konkretuki, edo sopa maravillas, edo verdurana... Gallina blanca da, bueno, ostia, publicidad igual ez du ingo, Beti zaiz, bardin, publicidadiaz, Etxien einiko oi asko sopie, da sexu baino bia dela, ikertu da bien. Da beraka sopia? Beraka sopia ez da ikertu, baina nik uste dut hobia izango dela, Beraka sopa on bat... Beraka sopia nik uste dut alden du, Claro. Bueno, da gaizigaz jarraitzeko, Manfred Schedlowski, da Zuritzeko Unibertsitateko ikerlari bat. Da honek, ikerlari zidan nien, ikerketa bat jau. Da aztertu daunez, sexuek gorputzin diko guzen T-zelulak igon ikin dauz. Eta T-zelula gehiago egiten duguz. Sexue praktika euskero. Eta sexuen barruen orgasmorik okiten badugu, honek bikoiztu egiten die T-zelula honek. Da T-zelula honek ikertu abezan Peter Schleicher immunologuek, eta T-zelula egiten abina da, virus zeluletan sartu, eta honek apurtu egiten dauz guztiz. Así que sexu egiten mozu edo orgasmo egiten mozu ez, virus duen zelulak alde egiten dabe gorputzetik. Orduen hori, sexu egin eskero, Katarrueri aurre... Ekin jemiko, neguen jota fo, nik ez da gizu fiabilidad negizateko, baina, bueno, ez tozu zer galtzen, ez da? Ez, bentsete probien bida, ez da, ikerketa serizio bat hor dau, ez? Da txubazkerua sobarik, bardin da. Albada txubazkerua, eta mascarillas. Da mascarillas, hori da. Bueno, hori beste egun bate kontako, baina atera zagein telebizinuen COVID-an roiu hasi zanien, txortan entxeko laguanketan enbizala, kontakturik ez egoteko. Baina, bueno, hori beste egun baten ikutuko. Distantzia. Bueno, da hori, ganera, esan dugu moduen, sexue hona da Katarruei aurreteko, da ganera be, antza dau ikerketa bat, kariadezko sexuek depresinueri aurreteko erramintie be izin lekela. Orduen euskarat lizek esaten da moduen, hori, gehiagorekin da gehiagotan, ezta? Alba da bai, ezta? Alba da bai. Eta bestela txokolatie... bestela norberape leke euskeraz, ezta? Ekin. Norberape sexu praktiko leke, da euskeraz sexu bada, beto. Da, bueno, gai honaz lotute, kuriosidade bat ibilina zapuru bat sarietan ikertzen, da kuriosidade bat ekarriot. Da hoin laixiar zelaitik jungo gara Rusiara, Moskure konkretuki. Hanbeotza galanta, claro, gente abile. Gai momentu neurize ganera, hemen arbola pienot. Ondo, ez da, laixiarren. Moskun einabie ahosko sexuen eskola bat sortu dabe. Da itzen nabeze hori Rusian, 3 ordu terdiko klasiek,
da ikastaro trinko bat, 3 ordu terdi dandole. 3 ordu terdi ikesten. Ah. Ikesten. Joder, Teoria. Bai, da izena, kursuen izena da, ahozko sexuen artie. Deitzen da, ikasketa honek deitzen die, hori, ahozko sexuen artie. Irakusten dabiez, 50 teknika baino gehiago, antza. Hainbeste dauz? Bai, da irakasli, bertako koordinadora edo da, Jakaterina Lubimov, psikologo, sexologo, eta bertako irakaslie. Jakaterina. Jakaterina, bai, Jakaterina. Peni ez teko la telefono deitzeko entrevistikeko. Karo, kingu zuen hizkuntza zu epeo, bai, baina, bueno. Da, ne uste Belarri Press da, Katerina, eh? Bai. Katerina. Ani hau bizi bitu, huelde. Katarra apurua sartu date, da. Da, bueno, Rusiako gai honeri lotute, bai, kusiote Ipar Karolinan, estatu batuetan, bango unibertsitatien, Schaffer izena dekon doktore batek atara duela ahozko sexuen ikerketa bat, eta ikerketa honen dinonez, aztien 2 aldiz edo gehiagotan ahozko sexu okinezkero, bular minbiziz okiteko aukerak 40% jausten dizela. Oin arte, non egon dionek mediku. Bai, nik uste honek ikerketak aspalditik atara biharko ziela, ezta? Inbeste antibiotiko alperrik hartzen gu. Claro. Azkenien medizinak ez da zetako balizio. Zetako Katarro baz. bat okiteko, ba... Zerbezi eta sexu, ez da besterik. Hori da. Azkenien hori, ez? Osasune txorra da barik, ez? Bai, hemen ontxe Twitterren National Geographiceko lagunek da bizidazten, haber Aimarren telefono pastako urrengoen bolako ikerketa zientifikuek idazteko horren revistan. Zentzizu idazteko bai, osasun gaizetan, prubat, ikertzen hasinaz, da prubat jakitunen hasela zenik, Bueno, eta datozela Europe, laixiar zelaire, ez da? Hori. Hori da. Laixiar zelain eta kalte gutxien kontrako remedizuek edo, ez da? Da nik aldera bat inguren notzuen, ze honegaz kurso honetan, ahozko sexuen artien kursugaz, emoten dabe, lanbide emoten moduko certificado de profesionalidad, delako diploma bat edo. Da, ni okurri bidate huele hona izilekela, norberan habitazioen norberan gelan ipintxe certificado, ez da gizu ipiniko zinuen horrez, iguale... Por si acaso handizen. Zapatu gabaren baten iguale ligau eta etxera genti irun da, bitxo, ni ez, nik baki gai horren inguru, Universidadeko tituloran duen, ez da? Horri begire biriko sari, seguro. Bai. Da, apur bat, hori, bantzuliok, bakizu, oinen negu esartu da, da, otxituek eta katarruek eta sarriok egiten dugu, así que badakizu eia remedizue. Hori da, lehenengo zerbeza batzuk edan. Hori da, alba da. Da gero ekin, bihurri pari. Gero ekin. Da, gehiagorekin, da gehiagotan. Hori da. Oso, no? Ba, bueno, basaio honekin amaitzeko, aukeratu dut kanta bat, eskizun sexua, sexua, apur bat gaizegaz loturik ona, eta... Da, espero te gustau izena, biziaitez bizitartea. Niri guztetan, Eskerrik asko Ander, eskerrik asko Markel, da eskerrik asko entzuliek. Da, hurrengo arte. Hurrengo arte. Da,